Artezale heldu eta gazte ongitorriak eskubegi sormen bizi saionetara. Gaurkoan beran gaude, hain xuxen ere Sarobe okindegian. Nire alboan, etxeko semia, Iñigo Sarobe, eskerrik asko gonbida penagatik. Ez horregatik. Gustura etorri gara. Bai, bueno, zerbait egin ingo dugu. Bai. Bai. Bueno, Iñigo, hemen ogia, ogi klase pila bat egiten dituze, baina zer gehiago egiten duzu okindegi honetan? Bueno, azkenian hemen alde batetik egiten duguna da okindegia eta gero pues gozogintza, ez? Egiten ditugu pastelak, turroiak, tartak denetik eta bonboiak eta gero txokolatia ere, bai. Lantzen duzu txokolatia? Bai, niri asko gustatzen zait txokolatia, ze azkenian pues sormen asko izan behar duzu eta bueno, azkenian joku asko ematen dizu, azkenian nahi duzun gauzak egiteko. Ederki. Orduan gaurko erronka edo bueno, pentsatu nik zerbait ere, jakinta zuri ze gauza gustatzen zaizkizun eta esan zen izkidan gauza horietan pixkat hartuta, pues zerbait ere ingo dugu. Bai? Bai. Ez da zerranen orduan zer egin dugun? Kusiko duzu, a ber, iken joaten garen aldira, ja kusiko dugu. Ja, ikusiko duzu zera ateratzen den? Bai, hori da. Kusiko duzu, bueno. A ber, ja, egiten joaten garena, itxuratzen diozun edo ez. Bai. Bueno, orduan, lanin azteko beldurrik ez? Ez? Bai, az gaitezen orduan? Zuk nik bineo beldurrik egin izan beharko duzu. Ez dakit nik aiztak ira honitzitien altia, eta kaseman. Bueno, lagunak, hasi gaitezen lanean. Azkenean guk guain ingo duguna da txokolatezko figura bat. Azkenean labur bilduz horrela jendeak horre pixka bat ulertzeko egingo ditugu figura pare bat edo figura bat eta oinarritik hasita, pues, bueno, esplikatuko dugu nola lietuko garen figura egitera. Orduan gaurkoan txokolatezko figura bat egin dugu. Txokolatikan, osea, txokolatetik hasita, bai? Azkenean moldeak eta erabiliz, figura bat osatuko dugu. Vale, ederki. Figura, bueno, badaukabe beria, baina bueno, ez da hain zailare. Vale, pues venga. Ba, orduan, zuek pixka bat ulertzeko, hau izango zena da, txokolatia urtu, txokolatiak berditu temperatura batzuk errespetatu, azkenean 45-tik gora igo beharra dugu, gero 28, 29 gradutara jetxi, eta txokolate beltza 30 graden inguru erabiliko dugu. Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da txokolatia urtu, temperatura hauek errespetatu, eta azkenean behin txokolatia temperatura honetan duguna erabiliko dugu, moldiak eta jungo gera betetzen, ustutzen eta guk nahi ditugun formak hartuko ditugu figura honetara ailetu arte. Orduan honetekin hasiko gera. Bale, pues hurbildu dazu txokoltia eta hasiko gera. Horrela? Hau da txokolatia, urtu dugu eta lehen esan dugun temperatura hauek errespetatu ditugu, ikusten den bezala, azkenean urtuta dago, 30 grado inguruan den utzi dugu, eta guain ingo duguna da molde hauetara pasa eta guk figura osatzeko behar ditugu moldeak ingo ditugu. Azkenean guk segun ze figura egiteko guk egin behar duguna da figura hauek eskematizatu eta bueno, pues, burua, gorputza eta atal hauek osatzeko azkenean figura eskematizatu behar da dugu. Edo borobilak? Borobilak, azkenean dena egiten dugu borobilekin, zirkulo erdilekin eta arrotz erdilekin. Eta vale. Bueno, horrekin dena egiten dugu. Vale. Egingo dituguna da, hauek bete, vale. Batzuk beteko ditugu ikusteko nola egiten den, zein den egiten ditugun pausuak. Vale. Eta zuiek arregero aspertu honen zara ja hainbertze txokolti ikusien dore minon. Badakizun nik hau ikusi eta ikarrizko gugutela bihazak eta sartzeko. Bueno, azkenian... Baitu, bat oituratuko da. Aspertzen zera, aspertzen zera. Pero bueno, beti txokoltia da, Eta guain egin beharra duguna da, molde hauek, txokolati hartu. Eta kentzen zaio dena. Eta kendu, bai, azkenian figura guztiak, barrutikan huesoak dira, bertzen azkenean kriston karga izan entzun. Ja.
Eta bueno, azkenean da gusten dugu. Vale. Horrela utziko dugu hau. Horrelako emaren diotu beri vuelta baitere. Emazizu, bai? Bai. Sekula santan ez dut holkorikan egin hartuta txokolti bota. Emazizu hola, utzizu recto. Ah, xuxen. Xuxen, eta guain txokolatia usten du nikan erortzean, orduan pasatzen diozu rasketa, eta... Eta listo, ez du bertzerik, bueno, ez du bertzerik. Guain utziko dugu lehortzen. Bale, hau zekin duzu bilu. Hori? Bertan mingainak bilu, zen nolik duzu. Naizu edo mingainak bilu, edo gero gogortzen denikan, ustiko dugu gogortzen, eta gero rasketakin pasatzen dugu, eta listo. Errexago, ez da, bertzen da, kriston... Salsa montatzen dela, ez da? Salsa montatzen dela, bueno. Bertzen dota hemen? Bai. Venga, pues. Bueno, orduan, hauek ikusita nola egiten den, ikusiko dugu moldiak utziko ditugu hemen kanpuan, berak bere kanpoko temperaturan ostia, eta gero desmoldeatuko dugu, eta hasiko gara bat bertziakin juntatzen edo. Kanpoko temperaturekin uzten da, ez da sartzen kamaran da deus. Ez, bueno, azkenean segun ere, hau más o menos negualdean egiten dugu, udaldia balimazen eta kanpoko edo sukaleko edo obradoreko temperatura altua balima da, bai frigun eta sartzen ditugula. Pero bueno, ikusiko dugu hemen arazorikan gabe desmoldeatuko zaigu. Ederki, bueno, orain imar duguna da, atera pieza guziek eta hasi berdu gordun montatzen errandako figura hori, figura sorpresa. Venga, pues, orain bere ala gatoz. Venga. Inigo, beti erabiltzen duzu txokolte beltza, horre irakurtzen dut. Bueno, txokolte beltza, edo ez? Dentikan erabiltzen dugu, beltza, xurila eta esnekua, ez? Pero bueno, azkenean, Gilerran figurak eta egiteko, txokolate beltzen artian badaude portzentai desberdinak, ez? Eta gero eta portzentai handiagoa txokolatea likidoa da. Eta guri figura hauek egiteko komeni zaigu kapa fina izatea, pero ez oso fina. Azkenean figura izateko izango zen haitz fragila, ez? Eta orduan, bueno, guk hemen erabiltzen dugu 1/64koa, pero izaten altzen 1/48, 1/40 inguru. Azkenean, gero eta da portzentai altua, kapa finagoa izango zen. Bai, lehen esaten genuen txokolte horiek, txokolate a la taza eta jaten genitunak, horiek zain ziren oso txokolte astunak ziren, oso portzentai txiki izango zuten. Horiek ditugu guk, edo gura dinokoak horiek ditugu guk. Referente moduan horiek. Bai, pero bueno, gaur egun txokolate klase pila bat daude, eta bai, eta azkenean marka bera bat dituzte gama pila bat, naiz esnean, naiz beltzan, pero bueno, eta gero publiko guztientzako dago, batzuk egiten zaio oso beltza dena, eta portzentai oso altua dena, eta beste batzuk esnia edo txuri auto emaite. Bai ez. Bueno, zebendikan ni probatu dut pixkat, eh? Ba, ez du lasai. Ni hau bino nahiago dut ondo kostatutik tortilla pintxo bat, edo azkenean, egun oso honekin zaudenean, bueno, mundial da dago, eh? Bai, bueno, joaten zaizu gogua, eta nola dentistar ere maiz joaten naizen, kontonetin, ba, pues azkenean ez duzu asko probatzen. Ja, probatu ja deus, eh? Ez, eta bueno, maskarillaren zera honekin ere ongi heldu da, gero eta txokolate gutxi hartzeko. Bueno, hemen ditugu ja figurak... Guk egin dituguna, hauek dire, bai? Molde hauetakoak, eta egiten duguna da azkenean da, denbora pasatzen denean, temperaturak eta ongi errespetatu bali maitugu, ongi atetzen dire. Zagertatzen da, azkenean asko berotu bali madugu edo horrelako zerbait, kostatuko zitzaigun moldetikan atetzia eta problemak izango genitu. Baina azkenean, moldetikan errexe atetzen bali madire, seinale hona da, seinale ongi mantendu ditugula. Prozesu guzia ongi indela, ez? Bai. Bueno, venga, hasi gaitezen orduan ze... Bale, egingo dugu, moen beharko duguna da, jungo naiz plaka bero baten bila, eta jungo gera arrotziak eta esferak kasatzen. Ensamblatzen, ose, bihar dugu zerbait ere... Bai, karo, azkenean gu figura bat egiteko, haunekin ez txiko kasatzen. Solditzeko bihar te berotasuna, bale? Oneri, urtu pixko bat, zera bat kendu, hau sartzeko harrenean, eta pieza jungo gero osatzen. Orduan, jarriko dugu orain plaka eta ziko gara, bai? Bai, osondo. Venga, ba. Bueno, Inigo, orain zuk zer egiten duzun, nik ikusi,
Vale. Eta vale. Gero zukerra niri, nik jarriko izkizut lanak. Bai, ni zain ez gau zure pintxe. Bai, eh? Pues horrelakoak azkenean beharko ditugu erroltziak asatu, bai? Bi erroltzer diekin egingo ditugu horiek. Orduan, vale. Plakonekin laguntzen gera, eta egiten duguna da, juntatu biek. Juntatu. Vale. Eta horrel, oain behar dugu, hau lehortzia, gogortzia, eta gero jarriko gara ez. Vale. Orduan, egingo ditugu horiek, eta horrelako pare bat ere bai. Eta listo, ez du hemen moldean bertan jartzen ditugu, azkenean ez mugitzeko da. Bai. Eta honekin laguntzen gera. Orain beharko duguna da hau lehortzia, eta jungo gera bat bestiakin kasatzen. Bale. Artu beharra duzuzuk bola hau. Bai. Eta... Berdin du nondikan? Bueno, azkenean saiatzen gira nerbioa edo biek lotzen duna errespetatzen, orduan azten gira horrela. Bale. Eta ingo duguna da, laurden bat edo jango diogu. Bale. Horrelako, zerbait. Pixka gexigo. Bai. Hau antiestresante totala da. Bueno, badu, bere, neri gustatzen zait, gainera azkenean txokolatia egiten sartzen dituzten ordu guztiak, listo. Bai? Pues gustatzen zait, eta hor nire gelan sartzen naiz, eta niretzako antiestresa da, eta bueno, azkenean sartzen dituzun ordu guztiak, pues niretzako ez dute kontatzen, pero bueno, hor sartzen dugu. Eta bueno, hau izango da, gure figuraren zati bat. Bale. Utziko dugu pixka lehortzen. Zuk ez erraten nire, zer den? Ez, haber, zu joaten zaren... Asmatzen. Zu bakarrikan zu pentsatu, zure zaletasunetako bat dela. Bat. Ez dakit, ni baitut zaten, problema, ni dene gustatzen behitzen, dino bai, baitut batzuk agitzen bueno, izmarkatu. Haber, nik uste figuraikien joaten garen nala, pues, kusko. Joan ez dela ikusten. Bueno, nik uste venga, baietz. Guazen. Bale. Azkenean, garrantzitsua da txokolateakin aritearen ikan, pues, maia eta dena txukun kontzi. Azkenean, joan nio horitzen naiz, Frantzian biharritzen ikasi nunean, txokolatea ukitzen genunean, irakasia beti zegoen xuri-xuri ja. Ja. Eta azkenean gu gelitzen ginen oratuak. Ordu batean txokoltea genuen leku zitatik. Eta esaten, nola hosti. Unek nola egin du ez da? Horrela ez zikintzeko. Eta gu gelitzen ginen, pero bueno. Ni orain etzara zikinduko? Ez bine, guen. Azkenean txokolatea praktika da. Azkenean bihar duzu ibili eta ibili eta ibili. Eta bueno, azkenean truku bat hartzen diozu. Bueno, underi mango diogu denbora pixko gehiago. Eta jungo era gauz gehiago jartzen. Venga, pues. Badakizu pinturekin eta pasatzen dela gauz berdin-berdina. Seguro. Bueno, azkenean nik pintatzen jutzen guztiek beti guztien jutere. Edo bueno, mantala bera erabiliko gute eta dena kolorez beteta daude. Bino, bueno, nik uste dituzten guztiak. Be, itin al, ja, behin hartuz gero itxura itin altzu margotu, ja, arropa hobenekin, eh? Bai, bai, etxera. Zara bat ez zikin dugu. Claro. Hombre, segun eta ze klase egiten duzu, baina be? Bale. A ber, hartuko dugu guain, bertze tresna hau, hau azkenien bai? Da... Urtzeko. Urtu, bueno, beru amateko eta... Bai? Honekin ginen duguna da... nabala eta berotu. Eta azkenian hauei emango diogu korte batzuk eta guk nahi ditugun anguluak lortuko ditugu. Vale. Bueno, hau beretuko dugu azkenian bai? Nabala edo bai? Nabala eta ingo dioguna da zilindro hauei angulazio bat eman bai? Eta bilen bat bestiakin horrela bale. Orduan, gure figurak badu hori eta hori. Hori dena. Zu joan bueltak ematen. Ez dakit, momentu zeintzat. Ez dira tola itxura honitzikan ikusten, a ber. Hartuko diozu, bai. Guain ja emengo aurrengo pasuak usita... Bai, bueno, pues venga. Nik uste baietz. Ni zertan lagundu dezaket. Bueno, orain egin behar duguna da. Txokolati hau. Bai. Hau erabiliko dugu euskarri bezala. Hau txiko dugu hemen, bai? Ez mugitzeko. Vale. Eta orain, egingo dugu berriz ere, jarri beharko dizkiogu hauek,
hemen pegatuak. Claro, lehen esaten duguna, tresna hauek erabiliko txugu, guk erabiltzen duguna da berua, metala, eta azkenean txokolatiak, uneri, urtu biharko diugu forma hau emateko, bai. Horrela zingo dugu, azkenean borobila eta zuzena, bai. Orduan, uneri bilatu behar diogu, forma borobila, vale. Hau hola jartzeko. Vale. Orduan, guk egiten duguna da. Erabiltzen duzu metalako zerbait, metalako zerbait erabiltzen dugu, hau berotu eta forma ematen diogu. Vale. Eta horrela, txokolatiak figura edo eustu behar duen lekuan, vale. Forma hori ematen diogu. Vale. Orduan, ez da bakarra sormena bihar nahi dugun figura hori edo burutan dugun figura hori egiteko, baizik eta zer nola egin eta claro. Ze materiala erabiltzen dugu. Azkenean, ba, azkenean bera, egiten diogu guk azkenean gu beratu dugun zera hau izan entzen gutxi gora bera Ni kontoko. Hoi da. Izan entzen O zer die, patak edo antenak? Ola patuta zinurri antena sobera luzik izan entzik. Bueno, a ver, hola, utzi pixka bat. Bai. Ikuste ongi ginta. Listo, a ver, hau. Listo, ez? Vale. Bai. Normalian, listo, listo, ez mugitu, zeba, txokolatia ja, hasiko da, bera bakarrikan hartzen, gogortzen, eta vale? Gogortzen joten balima da, hartuko du berak bakarrik. Vale. Guain beharko dugu, aurrian, horrelako bat. Behor duen gehiago, balima txu patak izan dire, Bueno, edo antenasko. Bai, zaget. Hauzen da, submarino bat. Zaten ala. Eta, hau, karoz, begitzen diozu... Al revés. A ber, nola... Txokolate kontunetan, noiz hasi zinen eta nola izan duzen do? Pues, bueno, azkenean eskolan eta, pues, karo, gozokintzen ukitza dituzu gauza pila bat, ez? Bai? Eta, beti, pues, tartak egiten, pastelak egiten, eta, bueno, txokolatea beti ukitzen duzu, beti duzu, como, zerbait ere, olerrela zaila bezala, bai? Ez diozuna, eta gero eta urte gehiago eramiten duzunean, pues gustatzen zaizu, jaten zaizu yeah. Txokoltia gehiago eta usten, gustatzen, kurso bat egiten duzu, han hemen, eta bueno, azkenean ikusten duzu hain zaila estela, eta truko hartzen diozu, ez? Orduan, joaten zaizu gero eta gehiago gustatzen. Yeah. Azkenean, bai egiten altu dugula gauza oso xinpliak, eta gero, pues, alik eta zuk nahi duzuna komplikada yeah. Atzera. Gaur egun ere internetekin ikuste dituzu gauz pila bat. Gauz pila bat, ez da? Eta arraian zu, jode, pues, nola ingo gute hau gauza hau. Yeah. Pero bueno, azkenean, zure segundo olkoa zaren, pues, joaten zara ikusten, bideak ikusten eta azkenean... Joaten zara pixko eta ateratzen, ez? Jama. Jama. Honek du txokoltiak ere. Ez, azkenean hori, lehortzen... Ari delikan. Claro. Lehortzen ari denikan, utzi beharra dugu, leku seguru batian. Mino hau etzen sobera seguru, eh? Ez. Bueno, ez badugu ukitzen bai. Bai, ukitu dut. Bai, utziko dugu... Eta otan, ez da letiko igolo bikio? Gutzen. Listo. Utziko dugu, eta gu horren denbora pixkak dira usteko, inen duguna da... Hau behar duzu zerbaiterako? Ez, hori gordeko dugu, eta figura pixko sartuko dugu friguan, eta bai? Horrela... Abudo goioa teko. Abudo goioa entzaigu. Bale. Bueno, ba, friguan edo hotzian apoiatu beharrian, guk profesionalki erabiltzen dugu hotzako esprai hauek. Hauek ez dakit nitrogenua den edo... Eta azkenean honek egiten duena da... Oztu. Soldatu beharreko puntu horiek, azkenean urtu, bueno, urtu asko zabudo goioan eta esto. Orduan, guk orain, egingo duguna da, figura honen jango dizkiogu, igualatuko dugu hauek. Zu inigo hau ez da animali bat izanen, ez da? Bueno, itxuru hartzen bali mahi hozu. Ez da, getola, antena ez zire, horiek patatak izanen dira inundik anere. Horrela. Zu joan uain. Ba, egizu zeren itxuru duen, lehenu izaiten zen olko Plinton bat. Bai. Bueno, horiek zuek monjatan da ebili zinetenak, hortan ebiltzen zineten gu, ikastolan, pintona eta potrua eta... Etzunten itxen. Etzugu gitu. Zubin behar dauzuna guain da,
borobila hogekeri, lehen egin dugun bezala, pixkat jan, bai? Eta bat bertziakin sartu. Bale, aiztin errandako alboan? Bai, nerbioa respetako dugu, horrela zugu inen, eta inen dugu hola. Bale. Orduan, jantziozu, eta bat bertziakin pegatuko dugu. Eta nioen enez, ben gauz gehiago gehitzen. Segitzen, bale? Bai. Bale. Haurera da biliko dut. Zuka un nun ikasi zuenen, nun ibilizinen ikasten? Nik Donostin hasi nintzen sukaldaritzan, baina bueno, etzen bat ere hola nik azkenean nik argi nun hemen itxian lanin behar nuela eta nahi nun bertzaldera. Hola? Horrela, bai. Bat bertziakin, pixka gehi goian oneri. Bai? Bai. Eta Donostietik junginen bizitan Biarritzeko lizeotera ikustera, bai. Eta joan gozo gintzako pasteleriako modulu bat zegoen, eta hurra gustatu zitzaizun. Zan, azkenean hau da nik inbiar dutena, edo nik gero etorkizunean hau ikasi behar dut. Ja. Eta han egin nun, jarri horrela, horrela, eta bera bakarrik ginen da, vale. Eta nik usu genuen, eta bueno, han bi urte eto eman ditun, gero etxera etorri, eta nik asetakoa, pues, bueno, azkenean hemen dena dukan, friguak, zerak eta denak, labiak eta, bai. Eta bueno, azkenean hemen segitu nun, eta pues, urtetik urtera, pues, Frantzia aldera kursilloak egitera, Katalunia aldera kursilloak egitera. Ja. Eta bueno, hola, hola zintzen. Eta guai, uneri gehitu behar dizkiogu, joan behar dugu figurau gehiago osatzen, eta inen duguna da, gauz gehiago gehitu. Zer hau nizun, txokoltia ez bali moda edo saltzen, edo erabiltzen, edo zer den, beti berriz ere urtutzen alda, edo ba, nola da? Bai. Hor du meztu galerarik? Ez du galerarik txokoltiak. Azkenean, kriston bentaja du hortan, ze ba, erabiltzen ez duguna, bai. Gero pues, berriz ere urtutzen da, bai. Eta bai, tartetarako, figurak egiteko, edo zer gauzetarako, txokoltia erabiltzen aldugu. Ja, erki. Bai. Vale. Bueno, ba. Berriz ere egin ditut bertzik edo ez? Nahi bali mazu, hauek bilek. Vale. Eta jungo gara hauek osatzen. Vale, zer hauek zer itxura hartzen diozu? Hori, ezagit, igual tonteri bat erraen duen hori zaldi bat ez zote den. Bueno. Ezagite, erran dizunez niri gustatzen zaizkiten gauzak, eta hori ikararri guztuko ditut. Zaldila? Zaldila. Eta zu noiz hasi zinen zaldilan? Zaldin. Zer, zaldin ibiltzen edo, zaldikin edo. Be, nahiko berando hasi nintzen, eh? Bai. Zaldik eta, bai, zaldin gainen eta abriak eta beti denik gustatu izan zezkit. Animali beti denik. Bai. Eta beti honun ilusua itxin, jo, zaldi bat izatiko dut zerren, eta ez nuen gaine fundamenturi egiten. Eta gero ben, ja ondilean itzelikan, eh? Bai. Eta orduan ja hasi nintzen gero eta gehiago sartzen, eta nire zaldia izan arte, pues, ibiltzen ditu bertziken zaldia. Claro. Eta gero ja behin, pues, zuri erosten duzuri kanta, baina ba. Zure guztuko eta zure dena, pues, da gozada bat, bai. Bino, nahiko berando hasi nintzen. Bueno, lehen hori, nort zeukan itxin zaldi bat? Ja, bueno, azkenean... Gure gu aurre ginelik eta nort zeukan itxin zaldi bat. Zaldi ez zeukana zen, lanetiko baserri. Baserritak, ba, bai. Ba. Inork ez zeukan zaldi gainen hiltzeko. Gaurko guri, pues, igual normal izan da, minon. Bai, bueno. Hori kontatu eta ematen du laro behi urtutik gula, minon. ez. Berroita gutxi. Ez? Ni behinpin. O bueno, ere. Claro. Vale. Ba... Ni segitzen dut, obetetzen. Bai. Azkenian... Bueno. Joan engerau... Zuin joiz ibilizera, abren gainen. Zaligin? Bai. Jue, gutxitan, ez gutxitan. Ni horretzen ez behin Frantzira jaintzen ikan kolonia da. Bai. Pues amairu ez ama usurtekin dola eta pues, junginen granja batera eta pues, bakotxeri bai. Erraten zioten bere zaligin zena, ez? Eta holko kulia hundi bat zen eta joaten ziren zaliak zukusten zen ditun, pues, nundik, buruak nundik atetzen ziren, ez? Bai. Eta nirea... Boksoietan, bai. Boksoietan, ez dakit noletzen. Bai. Eta nirea, jo, horretzen nahi ez dut burutikan genduko, izena zuen Jakobum. Eta... Izan, jangoikon bitxe izan, zentzen ondiletan. Joaten ditzen alde bat eta begira eta bertzia, hauez, eta azken ingu, zegon, pues denak burua emendik atetzen bali mazen, bat zen burua eta emendik atetzen zela.
Eta begitzen dio, digo, no me jodas. Eta urazen eria. Eta bueno, bineo, errespetu anion, ez? Azkenean, ez dakit, zuzuk ez duzu kontrolatzen, zaliak nahi du nahi kendu, eta ez dakit. Pero horregatik ez, bueno, ibili nun, pero bueno, ez... Hori da, ez dungu ezki pasa, etzean diusi, bineo, bueno, bineo, etzean... Ola betetzen, ez da? Hori da. Pero bai, bai, Jakobun, jode, burutan dut guan ikan, kriston bitxua. Eta ni ez nintzenen anien ahondila ere, Pero... Be, bazara, bazara. Bai, bineo lehen ere, txikita, bueno, gaztetan, bueno, bai, bai. Bueno, ba, ze? Ari da? Ez dakit, kamarak ez dakit ikusten den, guk ari gara ikusten... Zaldi horren zer du, moturra do pikua du zer du. Bueno, bineo, gero, uneri... Hori dena lantzen alda. Claro, azkenean, guk hemen egiten duguna da basia egin. Eta gero ja detaliak eta joaten alire pulitzen eta gero beste gauza jartzen dire lortu arte nahi duguna. Hemen egiten dugu estruktura gutxi gora bera eta gero disimulatzen da edo hobetzen da. Gero zaldin gainin baton bat patu erdugu o nola? Hombre, hombre, kriston jinetia. Kriston montaji mar dugu erdugu. Kusko dugu. Hau, gustatzen nahi zindiri, Txokoltia edo dena. Dena, bai. Gustura egin ez. Bai, bueno, azkenean hau ere, ongi dago, jendiak eta hauek eskatzen ditu, norbaiten urte betetzian, edo, sorpresa batin biharri dozu norbaiteri, edo, zer egiten aldiot, edo, azkenean figura bat, beti galetzen diet, ze gauza guztaren zaien, ze jobia duten, edo, pilotari bat egiten ala, futbolari bat, azkenean... Ze polita. Figura, azkenean jokatzen alduzu arroltziekin eta nahi duzuna egin. Azkenean personalizatzen alduzu hori margolari bat egin, edo amazona bat, edo... Erki. Bai, bale, ba, jarraituko dugu. Hau ja lehortzen joaten zaigu bitiartian. Hau ja lehortu zaigu. Bai. Joanen gera, gauz gehiago jartzen. Zu hau ez da izanen jinetia. Bueno... Jaltzen da burua edo... Doipurdia edo. Kusiko zu, guain joanen da... Joanen da... Bera bakarrikan formartzen. Bueno, pues. Eta arren zu, ai, bada, hostia. Bai, bai, bai. Bueno, eta azkenian, bueno... Lehen esaten genuna eta ikusteko. Hau, horrela zen dugu jarri, azkenian oso... Inbiara dioguna da, oneri... Gastatu... Bai, lekua, ez? Lekua egin... Bale. Eta azkenian, honek... Euskarri bezala, pues dena izango du. Bale. Honek ja, ari edo... Hau, indion gisa, apelo, bat ere... Apelo, opelo. Honek ez du zilerik antabiarrik, hau iten da apelo. Hemen beran... Asko estilatzen da lo de apelo. Venga. Apelo. Ez dut horregatik anerran, Bueno, muruan biarrin, bertzele guzitan. Vale, pues bueno, ari da, nik uste ari dela itxurartzen. Bai, venga. Indion diogu gauz gehiago jarri... Egin behar diotuguna da, pixka gehiago jan. Bai, gehiagoa zentzeko. Karo, bertzen azematen du oso agitz gainean dagoela. Bale. Eta egin diogu gehiago jan. Zein da figurorik edo eskaera arraroena indizutena? Pues, bueno, figura korrela, jo, izan zen... Bat omat izan entzu xelebria edo eskatzia edo. Bueno, xelebria baino nik uste gehiago dula... Berexia edo. Berexia, zeba... Nik oso lagun bat dut katalana, ekin asko koinziditu izan dut, eta oso lagunak ingera, bueno, aspalitikan. Eta bera, ez baita ere juten entzen bere txera, gauzak egitera, aretaz ikastera, eta berak txokolatia olaztu haunditz ukitzen. Eta santzioten figura bat egiteko. Orduan, hau bendrelen da, eta okeiten zuten, kastelier horrelako gazteluak eta pertsonekin. Eta esan zean, jo, eman ditxo esto itali. Akene, pues baek zun da den hau. Nei cojones hacer. Como no va a haber cojones hacer. Eta, orduta intentzio gehiago ekin. Eta erraten nian betik, behen. Baina cojones, kiteak irun Navarro, arat, horrelako gaztelu bat itxeko. Eta, bueno, azkenean ingen nun, eta oso... Seguro ditzen gehi. Kriston torri ateri zen, eta aitz polita gilitu zen, eta horrek oso gustora gilitu ziren. Eta, bai, irri, kriston irri botan ditun. Hori da importantena, ongi pasatzea, azken finean, disfrutatzen baduzu zerbait egiten, seguro ongi egizera labete egiten. Ni horregatik handerratu, eta azkenean niri, nire dena guztaren zait, horregatik handeretzako hau ikia,
Esta da lana. Claro, eta azkenean, pues, gustatzen zaizuna egitea, jo, azkenean beti pesatzen alderantziz, ez? Bai. Jo, fabrikara joan behar duna, eta etzaio bere lana gustatzen, pues, bai. Zan behar du kriston putada. Ikerari gorra. Bino? Bueno, unekin egin ditugu vale. Besuak edo nola? Ez, unekin egin ditugu, bueno, bai, besuak eta hankak. Vale, egin duguna da, ok. Bai? Ok, imartuzu elkartu behitene? Bai, ok, jaten altzera. Pegatze eta bat bertzekin pegatzen. In angulo honetan, ez? Bai, bino, gastatzizu dola. Bai, bino, angulo honetan, bai, ez? Bai, bai, bai. Hor, azkenean, hemen, segun ze angulua ematen diozun, bai. Lortzen duzu, pues, claro, azkenean zu beti begitzen duzu, jode, pues, egin nahi dut, per, tipo bat golfian aritzen. Ja. Eta, pues, jartzen zera, bai, bai. Edo, jode, pues, igual, ala bato, ala, jarri hola, zeba! Zu jarri hola! Modelo eta, alaba. Karo, azkenean, pues, begiratzen zu, azkenean ze angulua duen, besuk, edo, yeah. Edo hankan nola jartzen duen. Hemen ez du balio Playmobilezko figurileko lezatzen dituztela. Ez, karo, azkenean, ez que, eta honek daukan hona ere da, azkenean, en mugimendu amatean aldiozula, yeah. Ez? Pues, horrela egin beharrin, pues, eskuak atzera, edo, yeah. Edo gorputza atzera antzinera botatzen bali mazu, pues, azkenean, yeah. Ja, mugimendu pixkat ematen diozu figurari. Bestean azgelitzen zuk erraten zuna, ekin duzu Playmobileko hola, besuko figurat, izatzen zuzen, geldi horrela, eta listo. Bai, bai. Orain eranduzula alaba, zenbat, seme alaba edo zenbat bi. Dituzu? Bi? Bi. Bi eta, alaba. Bai, hemen, bueno, zarrenari guztaren zaio, horrela... Txokoltikin eta salseatzia, gero bai? Tokatzen zait dena neri garbitzia. Zeba, gustatzen zaigu ibiltzia eta bino bertze jasotzeko lanak eta ez ditugu... Zea dinatuzte? Amabi eta zortzi. Ameka eta piko, amabi guain jatzu. Zuzen ezu, amabi eta zortzi urtekin gauza biltzia, zu biltzen zintxun? Ez dakit, igual ez, eh? Eta zuka dinotan biltzen zintxun? Gero egia erran nire antzom diek usten diotela bino amak ratzen, ai, la hostia, ke piensas tu, keraz tu? Baina, hala da. Bai. Nior, dena ikarri ongi eta... Hori ingo lute, ez zen normala izan, ere? Ez, ez. Pero bueno, espegu, gero hau ez ikustia. Bertzena... Zuek eman lan pixko eta jarri. Ze, izela, bere kere lan erre maizan dira marita. Zuek eman, jarri. Hala da, bai. Bueno, ba... Tu hauek erabiliko txugu, azkenian, hankak egiteko. Venga, pues. Hemen nien duguna da, inklinazio hori ere eman. Bai. Eta nik mozten duten bitartean, zuiaten zera bilek bat bestiakien juntatzen, juntatzen vale. Eta jarriko diogu gure figurari. Ze martxigu, kautzun beteko aztalak edo nola oneri? Ba, edo fina. Ez, hau fina. Izer fina. Bai. Eta bitartean, hau ekei, joan gera, hau pixka bat. Oie zer de zapatak? Gastatzen, bai, zapatak. Bale, venga. Eta... Oain beharko dugu, hau pixko bat... espetu... gogortzia. Bai. Bertzenaz behin jarrita, eroriko zaizkigu. Bale. Eta, bueno, ez dugu nahi. Bueno, orain... bukera biltzen alduguna da... espraia. Bai. Eta honek lagunduko digu. Idortzen, ez da? Lehortzen, bai, gogortzen. Bale. Eta, azkenean, lepuak form hori hartzeko. Bai. Emaiten duzu zer horretzeko, ez, lepu hori? Bai. Eta, orain gastatuko diogu lepuari burua jartzeko. Bale. Kolongi? Zu jarri, ez, aurrerago. Lepua hor. Bale. Listo. Bale. Orain, joanen gera, hankak jartzen, hankak guzteko. Lehenengo planteatzen dugu, eta bai. Guzten dugu zer gastatu biara diogun. Bale. Hola. Erki. Eta orain, egingo dioguna da, bertzealdia. Hola, bisitan eta joaten zarelikan bertze tokitera eta gustatzen zaitzu ikustia bertzik ze ikintuzten, eta bai ez? Bai, azkenean bertze lekutara joan obradoriak ikusi eta... Bai, azkenean... Bai, azkenean, oporretan ere joaten zarenikan, pues... Andriak eskabaratia gustatzen zaitzuen bizala, pues azkenean pues, nire ere gustatzen zait, pues pastelerik ikustia, eta azkenean... Bai,
pues barreña igual, jo, pues soy pastelero, jo, pues entra, tazkenia, pues bueno, ni bai, okoan aizelako, tazkenia bai, enroiatzen naiz, eta gustatzen zait, tazkenia. Bai, enroiatu ez ari izan. Bai. Apixko gehiago ya, endotez? Naiz unizala. Bueno, ari de txilo hartzen. Vale. Mira, kamerari pasateko dugu, kamerak ikusteko, Sancho Panza. Zexelerria. Bueno, lo que pasa que guain, guain horrela gelitzen da, bino gero, gero detaileak ematen dizkiogu bertze txokolateak. Ematen dugu, bos, txokolate plastikoa dela txokolatia glukosakien naztua eta orduan ematen dugu plastilin antzeko zerbait ere. Ba, bai. Eta pues iria egiteko, detaile txok egiteko, pues hori ere gelitzen dugu. Vale. Utsa guain gelitzen zaiguna da, nik uste oneri, zapatak jartzia, bai. Zapatak jartzeko, pues emango diogu, gastatuko diogu hemen, hemen galdian, pixka bat... forma matiko. Forma matiko. Vale. Eta bi zapata jarri. Bai. Eta gero detaileak ilia eta ingo diogu, eta... Vale. Listo. Mira hor, bai. Hoi da, kontu hanka. Hor, ja, bai, ez da. Bai, kontzen balima da. Moen bakarrikan. Bueno, pues ez nun uste hainen abudo egin erran behar ratzat jo, azkenean, bueno, pasa guain, normalia ninen genuen, pues, txokolate urtuarekin, pues, pixka bat, pues, junta guztiak eta hartu, pixka bat sendotu figura, pero bueno, azkenean bastante ongi ade zaigu. Bueno. Kukua ninen duguna da, detaileak eta egin, bai? Txokolatia da pistolakin margotu eta ikusiko dugu azkenean gure figura bai? Nola gelditzen den. Orduan, orain hasiko gara buztana eta krina eta hori dena. Hori da, krina, zer da krina? Ba, lepoko ilia, ez? Krina bai? Izena du? Bueno, erdaraz krin. Ah, ni idea. Eta euskaraz gu beti krin erraten dugu, ezakit bueno. Bertzik nola erraten den. Bale, posin duguna da, pixko bat maila garbituko dugu bai? Eta antolatuko dugu berriz ere. Bale, pues. Perfecto. Orduan, bi minutu barru hemen gaude, ezta? Bai, unbri konsejo. orain, lehen esatik zuen bezala, azkenean txokolate, plastilin antzeko txokolate honekin, egingo dituguna tire detaileak. Figura naiz, euskarria horrela ongi dago, bino guain honekin, emango dizkiogu detaileak, eta azkenean horrek luzituko du askoz gehiago. Vale. Alde batetik, uneri inen dioguna da, iziarrek nahi duen, Isatxa Luzia, zera zaldia komen dute Isatxa Itz Luzia. Bueno, batzuek, niri Luzikin gustatzen zaizkit. Claro. Bueno, hau izango da, lebatetikam, ilia. Vale. Hau ikena luzuna da, hemendikam. Ah, bale, moldeatu eta moldeatu, ah, vale. Eta gero txokolte pixko batekin, pum, jarriko diogu. Bale. Bertzalde batetikam, ninen duguna da, ilia. Bai. Alde batetikam, zaldian krina eta bertzaldetik gure jinetian ilia. Vale. Hortako egiten duguna da horrelako tira batzuk, ez da? Tira batzuk. Bai. Eta gero egiten dituzu ideki. Eta jarriko diogu lehenengo alde bat horrela. Bai. Hala pixka bat pijillo, eh? Asi de flequillo medio lau. Eta la melena a lo loco. Bez, taka. Bale, eberki. Orain, ingo dioguna da, berdina bino zaldian krina. Bai. Begira zebolita. Hemen ere pelukeri pixko tere. Bai, korte konfekzion. Oain, metxak eta guainikan ez digu egiten, pero bueno. Guainien duguna da, hola pixko kontu. Bai. Eta bertzaldian, sartuko diogu bertze zera bat. Hemen biharko genuen txokoltia pixko turtu hau paratzeko. Bai. Eta behin detaileak, hasiko ginen hemen, nahi txugun detaile guztik sartzen. Listo. Bale. Eta mendikan, utxa faltako zitzaigun, aurpegian pixko bat irribarria egitea edo bai? Zera,
abata egitea, bai? Gero detaietxe batzuk, pues, nola erraten dire... Estribuak eta... Tarriendak eta... Nekin, bai, behin inta, iten aldi duzun, nahi duzun detai guzileak silera iten ala, azkenean, gero eta... Bueno, badai jendia, ibiltzen dena bate riendarik angabe, bakarra edo utxe erabiltzen dute soka bat, eta ura lepo azpitikan, deuse gehiago, bai, tarekin ja eramaten dute, bueno, osake. Ongitu maila bat ez. Errexe gure ikin aldela. Claro, ez, pero bueno, azkenean, detaileak amnistan ematen dio neri pues bere pues bere nortasuna, ez? Pues jo, azkenean edo holko figura personalizatu behar balimada eta pues azkenean Kriston tripa balimadu, pues figura goian arroltze bat biharrin ikentzu esfera bat eta orduan egiten duzu borobila. Azkenean hau kalikaturak eta egitea bezala da. Underi faltako zaigu orain ingo dugula eskuak, eta margotu eta ikusiko dugu ja azkenean hau ja bukatua. Ederki? Ja, aitz gutxi falta zaigu. Orain margotu eta listo. Vale, pues. Ya está, te dugu figura. Bai, bai. Kamara behirata dena, hola, hombre, eskukin. Hombre, azkenean, ez dakit bakerua den horrela indio ikusten, zen nundikan den lutxiren, de, bueno, azkenean zen, zaldi gainean, pues, Amazona bat, eta, pues, bueno, pues, pixkot horrela, horrela bieskuak antzinean egon biharrean, pues, pixka bat. Majo, arras, bolita, arra. Bai, bueno, azkenean ikusteko, pues, edo zen gauzaikien aldela, bai. Tubuak, esferak eta roltzikin, pues, pixko bat, imaginazio izan eta azkenean ikinen da hori da. Azkenean, inbiarra direna da, guna eduguna, pixkot eskematizatu eta roltzikin eta dibukuein, eta gero antzinera. Ja, hau, itxuren gatikan, hau, abri izan da ez, holko lepatzekoa. Bueno, hau bai, bai. Pasak, azkenean, kointziditu behar dizu, pues, karo, bestelaz, izan zen tubua ikia, pero bueno, azkenean da, roltzikin joztatzeko eta pixko bat... hola, bai. Kalikatura bizala iteko. Hau, abri hau garaino izan dela, holko lepatzekokin. Bai, bai, bai. Zuzen, bat denbora biharko zenuke adibidez etortzen derikan bat omat, holko eskaera bat eitira do, zen bat denbora bihartzu, Bizko? Hori izan da, bueno, azkenean... Aste bat lehen hugo do. Bai, holko zerbait ere, gero bai. Beti suertatzen da, pues, beti bat dekaretzen. Eurek espero dutela, jo, bieguneko... denbora eman zakio lego, bueno, baina azkenean guk ere gure eguneroko gauzak egiteko eta pero bueno, azkenean egia da, nik gauza hauek gustora hartzen dituztela, pero bueno, lana bat eraman kedu honek hau prestatzia, pensatzia egitea baino gehiago, porque azkenean ja maina eta hartua diozu, pero bueno, lan gehiena eramaten duna, eskematizatu eta ikusi hau nola ingo duten edo eskematizatu. Eta normalin eskatzen dizutena edo zertarako eskatzen dituzte horrelako gauzak? Pues detaileak egiteko, azkenean ez dakitela zer oparitu eta horrelako figura bat ikute oparitzeko eta askotan gero etortzen dira erraten jode, pues oparitzen diotenari pena batien diola ba, jatiak edo hautsitziak edo bai egiten ditugunare da, pues ezkontzetako muñekoak, pues betikoak izan beharren, pues txurila eta beltzian, Andria eta gizona, edo gizona bai? Eta gizona, edo Andria bai, eta Andria, bai, edo guain arte, guain egiten dena, bai? Pues horrelako egiten dut, eta azkenean, pues detaile hori, itxian hor kontu biharrian, edo eramiten duzuna, pues azkenean jaten duzu, eta listo, azkenean egiten ditu bi paper horiek. Mm-hmm. Pero bueno, azkenean izaten da gehiago detaile gisa, eta bai. Bai, ez? Bai. Eta zu, eta otikan, erotikotikan, tokatu izan entzizu baita nitia, ez? Bai, pero bueno, haiek ere azkenean ikusita, bori molde bat da, azkenean, ez da, bueno, berdinak, arroltziak gine eta indugun bezan ezan entzen, eta gero margotu, pero bueno, horik sormen aletikan eta horrek ez du gauza hondirikan. Ez. Daiko limitatu gara, bola, ez? Bai, guk hemen, pues, txeko moli ere biltzen dugu, ez? Eta, bueno, pues, nahiko txuruz bat gelitzen da, pero bueno, bai. Bueno. Erki, bueno, Inigo, placer bat izan duda. Bai. Zurekin berdin. Lan hau inala izatea edo. Aha. Gustura egon du naiz, ikarri gustura, irriotzuk ere intugu. Bai. Ez? Eta bai. Horretan dio, ez? Horrelako... Bai, azkenean ongi pasatu, bueno, lan pixkatin eta ongi pasatu. Bai, azkenean dik uste, bi gauza kombinatzen bali bat juzu, pues bueno. Beti... ja, ez... Éxito asegurado, ez da? Pero bueno. Ba, erran bazala Inigo, eskerrik asko nitz, placer bat izan duda.
Eta zuri ere, ba, eskerrik asko honitzor egotiatik an, Eskubigi Sormen bizi hemen uzten dugu gaurkoan, eskerrik asko honitz, eta zaindu, ongi zan! Aio.